Gaur Laudion egun handia, dolumin barikua baita. Azoka, kaleko giroa, DJak eta kontzertuak. Ez hori bakarrik, gaur gaueko 8etan Arrankudiagako gizarte etxean Jak eta Urbil Artolaren kontzertua duzue. Ze gehiago, larun batean, Artzinigan herri kirolak. Izindar versus Barrundia. Urduñan, 24. gazte eguna, egun osoko egitarauarekin. Eta Laudion bi ekintza, lehena hemen faktorian senyora zariketen aurkezpen jaia. Eta Orbeko etxean punk eta black metal kontzertuak. Amurrioko antzokian, ni flores, ni funeral, ni cenizas, ni tantan antzerkia. Nabarmentzea bai larun batean zein igandean Arabako bolo txapelketaren finala ospatuko dela, bai Kezan zein Beotegin. Asteburuan doluminak albo batera utziko ditugu eta goazen elkarrekin eskualdeaz gozatzera.